Ante la anunciada reforma del RGI, diferentes colectivos sociales estamos concentrados en las principales oficinas de Donosti y de Bilbao para reivindicar que no queremos estos nuevos recortes. Esta iniciativa surge con el ánimo de exigir que la actual reforma de la RGI conlleve la elaboración de una nueva ley que verdaderamente acabe con la pobreza. El planteamiento del Gobierno vasco, actualmente formado por los partidos del PNV y el PSOE, contempla unos recortes que solo van a suponer aumentar la pobreza. Según la encuesta de pobreza y desigualdades sociales del año 2016, elaborada por el mismo Gobierno vasco, hay 60.000 personas pobres que no tienen acceso a la RGI y hay otras 63.000 personas perceptoras que, aun percibiéndola, no consiguen salir de la pobreza. Debe aldatzeko proposamenak, debe alortzeko baldintzak gogordu egiten ditu. Eta debeari lotutako eskubideak era honetan murriztuko ditu. Lehenbizi, etxe bizitza bakoitzari debe bakarra egokituko zaio. Etxe berean bizi diren pertsona guztiak bizikidetza komunitatea osatzen dutela berezkotzat hartuz, familia harremanik izan ez arren. Neurri honen bidez, Eusko Jaurlaritzak egoera gordina alde batera uzten du. Izan ere, errekurtso murritzak direla eta, gizabanako eta familia askori gure erkidegoan ditugun alokairu eta hipoteka altuei bere kabuz aurre egitea ezinezkoa zaie. Beraz, neurri berriak bizikidetza komunitate ezberdinak etxe bizitza partekatzera behartuko ditu. Era berean, erreformak DBE zenbatekoaren eta lanbide arteko gutxieneko soldataren arteko lotura mentzen du. Era hontan, ezin da ez zoru bat bermatu, ez da lan errealitatearekin lotura mantendu. Beste behin, Eusko Jaurlaritzak pobreziarekin amaitzeko gai den lege baten oinarriak aurkezteko aukera galdu eta murrizketen ildoa sakontzea hautatzen du.